Eta zer dudan topatu, bi emakumet belota zapi, espaloiean tokatu, ta pentsatu dut nik boladaka, badela 11 kantu, baina udaran elkar bizitzaz, ez dugula asko kantatu. Donostin eta Bilbon eskeni turist gojomen kartela, ta euskaldunok hartu ohi dugu alternatibo papela. Ordea esango nuke hemen be aitortu egin behar dela, furgonetarik ez dugunok ja minoria bat garela. Aritu gera politikazkan norbanakoen aburuz, ikusitako kontu ez eta ikusi gabeko munduz, lagun arteaz kuerga giroaz gertuko eta inguruz, baina naiz jardun jende arteko bakardadeari buruz.